Luisio Fernández, sustatutikan, egunon, Luisio? Egunon, bai. Zer moduz? Bueno, indar berrituta, Bai, zuek ere bai, espero. bai, Ez dira eten, uste dut, gure erradiko jarduna eta ez, ere ez? sustatuko pixkat, gurean pixkat Lasaitu edo jeitsizan aldatzen. hola Vale. mezuko purua eta hola, baina bueno, Mhm. albisteak ere atara ditugu, eta uste dut gaur komentatuko dugula abuztuan irtendako baten bat, Bai. eta gero, berritasun pare bat ere bai, aste honetakoak bertakoak edo hortxe. Ezta? Hori da, gogoratuko diegu Bai. entzulei, euskara eta teknologia uztartzen dituzten albisteak partekatzen dituzuela, sustatu.eusen, horietako batzuk aukeratu esan bezala, eta hemen kontatzen ditugu, irrati bidez entzungai eta Twitch bidez, zuen kanalean, sustatuko kanalean ikusgai. Hori da, Eta aurkezpenak egin. 11 gutxi aldera, Gutxi gorabehera. ostegunero kenduta salbuespen batzuk. Hori da. Eta gero YouTubeko kanalean ikusteko Gor, ere aukera. gordeta, baina, bueno, Hori da. fallo guztiekin, zuzenekoen fallo guztiekin, ez dago ediziorik. Bueno, hori magia ere xarma da badu, Hori ere. Bai, eta gero postedikzioa ere ez dago. Bueno, Bentaja. Luixo, Bai. eta esan bezala, hau aipatuta, nondikan hasiko gara, gaurko saioa. Bueno, hasiko gara adimen artifizialarekin. Bueno, Eta, ohiturak ez galtzeko. eta gauza bat esango dizuet. Bai, Tabarra eman badugu gai honekin, preparatu. bai, Prepatzeko, ez, gure entzulek. Ados. ikasturte honetan Mhm. gehiago. Hobeto, ez dakit, zalantzak beti daude hor, eta azaltzen Vale, ditugu ere bai, bai, ze arrisku, ze disparate, eta ze aukera hala da, dauden honekin, vale, bai. eta beti ere gainera tresna hauek euskararekin duten lotura, eta, Mhm. aste honetan albiste bat atara dugu, eta hoxe Bai. komentatuko dugu, baina, Mhm. bueno, etorri nahi zola Ai, apuntauta ama. kuadernotxoan, Bai. hau ikusi behar dut. Hau irakurri dut zer ronaldo da. Bestatuk ikusi ditut, eta honetaz Probatu idatzi. dituzu edo, bai, vale. Bueno, gastatu arte apuntatu ditudan tudu hauek, Bai. badaukagu artikulu sorta bat, eta uste dut zuzeneko sorta bat ere bai. Pentsa, Beraz, Bai, bueno, aurreratu diguzu, kurtso vale. honetan zertaz arituko garen, baino, Eta bueno, joango gara Txinara. vale, Ikusi aurreko batzuetan ere DeepSeek izeneko bai, adimen artifizial txinatar bat ikusi genuen, mhm, eta orain Zai. vale, Zai Z.ai ados, eran, izen mhm, laburra aukeratu dute. Badago beste bat osantzekoa, Isha.ai, mhm. dela Elon Muskena, baina hau Txinatik etorri da. Beraz ez da konfunditu behar. Hau, Ez. kontuz, Et, erabiltzaileek jakin eta dezakete. bueno, beste izen bat zeukaten, aurten jarri diote, Zai Shipu edo lago izen txinatar Aha, bat, oso txinatarra bai, zeukan, baina aliatu da Alibaba izeneko erraldoi txinatar batekin, ez dakit hau ezautzen bai, dugun, baina da AliExpressen gaineko, orduan, Amazon txinatarra hori da. Alibaba, eta Mhm, Txinan ere daude, bakarrik Txinako merkatuarekin daude erraldoi zenbait, TikToken jabea, eta, bueno, pues, hau da horietako bat, eta orduan, mhm, Alibaba sartu da delako adin artifizialeko enpresa honekin, propioa garatu beharrean uste dut erosin dutela, delako zerbait, bueno, eta, Zai sortu da. Eta ikusi genuen albistea, mhm, Zai honek agenteak jarriko dituela martxan, edo jarri dituela. Hau ah, da, berriketatik aratago, ze orain arte adimen artifiziala ikusi dugu, eta berriketa edo irudi eta soinu sorkuntza bai, bai, eskatu eta sortu idazu, mhm, edo erantzu idazu, agente batek egingo lukena da, interneten soltatzen duzu, agindu batekin, noski, eta bai, zuretako ekintzak egingo ditu. ah, Aurkitu idazu hotel gau bat, urrengo astebururako, Bartzelonan. Eta aurrekontu honetan ondo badago, ostras, erreserbatu idazu. wow, Edo,
ikusi ditugu adibidez tresnak nola egiten dutenak laburpenak eta Mhm. pseudo audioak eta hola, baina Bai, bai. holako bat egin beharrean, egidazu laburpen bat, dokumentu hauena, sortu Mhm. idazu bideo bat, eta igozuk YouTubera. Bai. Halako agindu, hori izango da adimen artifizialen agenteen aroa, etorriko dena. Claro, agenteak, Orduan, dauzkagu, agente pertsona gabe. ez, hori da. Claro. Orduan, hemen pilak bezala ukiko ditugu AA, adimen Vale, artifizialak, eta bai. AA. Hirukoitza. Bueno, Nikola Vale. jarri dut hor artikuluan, adimen artifizialeko agenteak. Ez dakit hau izango dan izendapena, bainat ere sumari galdetuko diogu, ea pilekin bezala izan behar dugun, edo agente beharrean beste, ez dakit, Bai. eragile edo beste zerbait Claro, asmatu behar dugun. Bueno, beste orduan, pauso bat da, bai, hau, bai. adimen Bueno, artifiziala. sartu nintzen, ea zaik hori iragarri ondoren bat Bai. zegoen, eta ez dago. Ah, Edo gezurra da, edo txinan bakarrik garatu, atera dute, esaten zuen aplikazio bezala, iOS bai. mugikorretan ere bat zegoela, bai iPhone eta Androidetan, eta, bueno, ez dago. Bueno, Aha. sartu ginean, eta zegoen, chat sistema bat, eta ohiko Mhm. egiten duguna, bueno, kaixo, euskeraz, lehen hitz euskaraz, guk Bai, bai, beti bai, noski. arau hori, eta bai, euskaraz egiten du. Eta, bueno, guazen probatzera, Vale. sustatuko zerean dago elbidea, bueno, z.ai eta ikusiko Mhm. dugu, eta Beraz, webgunean bai erabili daiteke, aplikazioan ez. bueno, momentuz ala ez dut aurkitu Vale. nik, Mhm. behintzat agente izendatutako Hori, bai. funtzio horiek ez webean ere egongo omen dira, baina, bueno, Vale. nik ez dakit iragarpen hori interno izan da txinako akarri, eta, bueno, partaia partekatuko dut, eta Ados. hemen nago, bueno, alta eman dute Googleko identitate batekin, bueno, Mhm. hau gertatzen da chat, administrazioeko chatetan, Bai. izena eman behar duzu. Doan erabiltzen dira, baina eskatzen dizute identitatea, eta gero Bai, datuan lapurtzen badakigu. dute. Letra txiki guztienak. Onartzen duzu, hau da, eta bai, Bai, bai. dana onartzen dugu, eta sartzen gara. Aha. Beraz, ingo dugu aproba bat, kaixo, esaidazu zerbait, letra ondituko diot, ikusi Mhm. dadin pixka gehiago Bai, da, ondo. kaixo, esaidazu zerbait, segura, irratia, euskarazko komunikabideaz. Mhm. Vale. Eta A ber, ze asmatzen duen. Hau pentsatzen ere, hasten da. Irakurtzen, ez digu erantzuna ematen, segura oso komunika txikia da. txikia, Erantzunean informazio praktikoa emango diot, elbidea, webgunea, horrela, eta azkenik galdera zabal bat egingo diot, eta zer da? Bueno, eta, bueno, oin ah, letra handiegia daukat, txikitu egingo bai, dut, hori da, bai. ikusi dezagun. Mm, frekuentzia ez da hori. Mhm. Kale nagusia, helbidea ez da. Ez da elbidea, orduan, Ez. bomba botatzen badituzte txinoa, beste nonbait joko dute. Bueno, Bai, bueno, frekuentzia ez da. bueno, Bueno, eman digu txosten bat, hola, egituratuta ondo, mhm. eta ikusi 90. dezagun, hamarkadan sortua ez da. hauan aspaldikoa da, ez da, errati libre eta komunitarioa, librea, bueno, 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 batez ere voluntario eta kultura eragile kudeatuta. Bueno, lanean bai, erabiltzen soldatapean baten batzuk, espero dut. bai, Eta, bai. euskara da bere hizkuntza nagusi eta lagunerako oinarria, Mhm. oso ondo. Segura eta inguruko udalerrietan, bueno, eragina Bai, du. bueno, vale, bai. Helburua Euskarazko euskarazko hedapena sustatzea, bai. oso txukun dabil euskaraz. Atzo Mhm. eta sustatu natatako adibidetan oker batzuk egin zituen, Mhm. eta Bueno, nola baino entzun, gaizki, frekuentzia hori okerra da, bai, 107,9. 103.8 da. Barkatu. Tolosaldea bi frekuentzia dauzkeu, 89.2 eta Ez, 103.8. ez bata eta ez beste. Egin du bien arteko batuketa eta kalkulo Bueno, bat, baina, eta bai, takata. hori da. Baina, bueno, Bueno,
asmatu dituzte gauzak, nola beti Mhm. behartuta dauden gauzak esatera, asmatu Hori da, dituzte. bai. Webgunea asmatu dute, Ez, ondo. bai, Segureirratia.eus. eta, Bai, ondo. bueno, Eta streaming entzun daitekela, bai, ondo. vale, el bideo bat, Facebook, Twitter eta Instagramen hartu gode, Twitterren ez dut uste. Arroba goizerokoa bezala. Bai, Bai, baina ez dugu erabiltzen. bueno, zer gehiago jakin nahi duzu, bueno, pues, horixe da. Eta hau erakusten nahi izen betartean, leheno ikusi dugun pentsamendu Bai. zera hori, geratzen da gordeta. Hemen ikusten ari Mhm. gara lerrotxo baten, baina espanditu dezaket, eta berak thought process, pentsatze prozesua Vale. delakoa, erakusten du, eta beti, hau, atzore ikusi nuen, edo, bueno, egin nuen artikulua, beti azten da, Mm. jarreratxo hori, Bai. pertsona bat, balitz, Esan bezala, idazu, eta, bai. bai, pixkat, adimen emozionala, Mhm. pixkat, alako jarrera susmagarri batekin tratatzen gaitu, kaixo esan ez hasi da, eta horrek esan nahi du Euskalduna dela, eta seguru aski Gipuzkoakoa. Segura ibaiaren ingurukoa, segura ibaia. Bueno, hori Bueno, baldin bada arrazoitzea, nik ez dakit arrazoitzea den, edo rolloa den, hemen egiten dutena, baina... bai, edo erakustaldera makina hauek hasiko direla sentimendu horiek azaltzen, edo beste pausu bat dela, edo... Urrats batzuk pentsatzen ditu, eta azkenik galdera zabal bat egingo diot. Zer gehiago jakin nahi du? Horrela, erabiltzaileak zehaztu ahal izango du zer nahi duen. Ez dut nahi erabiltzaileak galdera berriz egin behar izatea. Ai, Nahi du, kezkatuta dago, bai, ez? a ber, ondo ertzeten dudan, eta nahi dute. Ja, Eta, bueno, pues, hauxe da. beste aukera bat. Beste aukera bat. Eta egongo gara atento, ea iragarri duten hori etorriko den. Ze Agentearena. ez Mhm. da bakarrik ikusi dugun, txinatarrek hau egingo dute. Horren zurrumurru, aplikazio, Bai, ordainpeko zeak, eta horretan ibili badabiltzanak ere vale. badaude, nik uste dut spam deiak egiten dituzten robotak, pues, Mhm. programatu dituzte adimen artifizialakin gaur egun, ez? Bai. Baina, hola, erabiltzaile orokorrarentzat ariketa hori, gordeidazu ticket bat hemen, edo Bai, bai, bai. egidazu erosketa jakin bat, eskatu idazu globo bat, Nei guain pizza, okurritzen zaitena, lau pasta, esan. ze zaiedan sarrerak erostea kontzertu, makro kontzertu handi horietarako, halako bat, agente horietako bat Bai, jarri. claro, aldez aurre, baina, zeingo du Kristo guztiak. Eman Agente, irekiera ordua, eta, a ber, mitoaroaren, claro, prekuela bat dator, bai. nik ja sekuelak espero ditut, mitoaroa Cinematic Bai. Universe. Horretan, orduan, urrengorako, egongo alda, agente bat jarri, Agente goizeko bat, 9:00 egun honetan, claro, claro. Kristo guztiak, bere agentea jartzen baldin badut, hasiko dira, adimen artifiziala, elkargin burrukan, Burrukatzen, bai, wow. gerra bat hasiko da, kolapsatuko dute internet, bueno, apokalipsia. Bai, ikusiko dugu, agian, noiztxo. Bai, Iritsiko da hori ere. eh, ez dakit hori izango te den erabilpen praktiko bat, baina beste batzuk igual bai. Hori da. Bueno, bai, Orain, ze beti aipatzen askatasun dugu, gehiegi ematea ere, ez? Osea, egunero hasten bazaizu globo bat ekartzen, 50 € afaltzeko batzutan alfer sentitzen zara, eta horretan, bai, bale, baina, bueno, claro. Bai, azkenean, ikusiko, adi bai, egingo gara, eta zer aurtengo nolako eboluzioa. aurtengo ikasturtean izango da hau. Bueno, ez da leheno esan dudan to-do zerrendan ikusi dudan gauzetako bat, Mhm, ja agente bat erabili dezakezu, baina beste kontu batzuk etorriko dialako, esan duen mhm. bezala, baina Bueno, irailetik aurrera ikusiko dugu, igual bai. bueno, konturatzen ari gara, nahiko azkar, kakotxarten esango dugu, ez? Dijoztela gauza hauek, ze adimen artifiziala iritsi zenetikan gaur egun arte, ba, ez da denbora asko pasa, Luisitxo, eta Bai, aurrerapen asko ikusi eta ditugu. gauza bat, aginduak ulertzeko euskaraz zaik egingo duela. Bai, bai, bai. Eta seguru asko beste edozein agente ateratzen badu honek edo hark,
baina konprobatuta dago. Bai, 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 bai. Tresna hauek euskaraz Bai, ulertzen dute egiten eta dutela. dakite. Bueno, oraindik ere, hau parentesi bat, beti hitz egiten dugula WhatsAppeko adimen artifizialarekin, euskara zekiela, ez zekiela, eta Bai, esan. oraindik ere ez du euskara ikasi. Ez. Badaki, probatu genuen. Badaki, Ezkutat- bai. Ezkutatu egiten dute. Bai, bai, bai. Orain esaten dau, kaixo topa zer moduz, baino gaztelaniara itzultzen du. Da, bueno, baina oraindik esaten du, baske jartzen du. Baske ikasten donen idatziko digula. Badaki, baina gezurra esaten du. Bueno, Bai. en fin. Bueno, Bueno, hoixe, hoixe adimen albisteetako bat, artifiziala. gure ataltxo Bai. hori. Eta azkar amaitzeko, Luistxo, Bueno, pues zure esku duzu. irudi batzuekin Vale. sartuko gara. Tenochtitlan, Mhm. edo Tenochtitlan, ez dakit. Ja, ni albiste irakurtzerakoan esan dut, Hau da, agian ez dut hitz hau esango irratian. azteken hiriburua zegoena eh, partekatuko dut. A Mhm. ver, orain. Azteken hiriburua Mexiko hiria dagoen Bai. zerean. Eta, bueno, pues hau, berregindu batek, hiriura, ze hiriura desegin zuten Espainolek. espainolek, Mhm. konkistatu eta gutxira, baina, bueno, artxibo historikoak eta arkeologiak berregin dute nolabait, eta Mhm. berregiketa hori software librearekin Blender izeneko tresna, eta Vale. beste tresna batzuk GIMP adibidez irudikoa eta Mhm. batek egin du, garatzaile batek, Thomas Cole, edo Cole, ez dakit nola hauskatzen da, holandar Bai. batek, eta ikusi dezagun, eta Ah, begira. Mhm. uarte bat zan laku batean, gaur egunean, laku hartatik kanal batzuk edo geratzen dira Mexikon, Mhm. baina ikusi dezagun, hor, bueno, irudi ikusgarriak Bai, landu irakurri dut ditu, dronarekin lanean aritu izan direla, eta... Mhm. bai, eta ikusi dezagun konparaziorako tresna jarri ditu ere, a Mhm. ber, Bueno, webgunea ere nola ez da oso nola konplexua, eso es, bueno, irudi sorkuntza Bai, beste bai, bai, eta bai. erakusgarri bada, eta Mhm. ja bai igo dituzte Ah, Wikipediara, ze begira. libre sortu ditu, Mhm. eta gaur egungo Mexikon nola zeuden lehen, piramide multzoa, eta lakua, eta Vale. ikusten dugu orain, eta ez dago lakurik, eta piramide multzoaren tokian Katedrala. Mhm. dago Zokalo izaten zaion Mexikoko plazarekin, Mhm. baina erdigunea dago erdigune zaharrean, ez? Bai, bai, bai. Beste ikuspegi bat, hiria zan orduan ere, Bai. Amerikako zibilizazioetan ontzen hiririk handiena uste dut, Mhm. eta berde gehiago zeukan oraingoak baina tamaina handia, Izugarria. eta inguruko harana ere berdin ikusten da, orografia ez da aldatu, ez dakit sumendiak igo diren edo asko edotan, baina Bai. desagertu diana da Mexikoko lakuaren gehiena, Mhm. eta gauezko irudiak ere, bueno, Bueno, pues, izugarria, bai. Aukera eh, ematen du ez, bai, ikusteko... artikulu bat bakarrik erakusteko, jende batek zer egiten duen, eta bueno, software eta irudi libreak eta gai Bai. hori gustatzen zaigu, eta alaxe egina denez, hori abuztuko albistetako bat. Oso ondo. Bueno, hauek eta askoz gehiago, sustatu.eusen. Luistxo, mila esker beste behin gurean egoteagatik, kurtso honetan ere gurekin egoteagatik, eta hurrengora arte, egon dizugu. Bai, hurrengo ostegunean zita berriro. Oso Agur. ondo, eskerrik asko, agur.